Aupar ginen, hemen ostera Usansolon, Eduardo Bizkarranaz eta gure gozotokia, Bizkarra gozotokian, azalduko dugu zelan egiten direzen txirlorak. Zen, Jose egunean zelan gauzen, txirlorak egingo dugu. Bizkarra hasi zen 1957an, nire aitite eta nire aite etor ziren Abañotikona, eta hemen hasi ziren okindearekin eta urte askotan bakarrik egiten gendun ogia. 1981an hasi ginen pasteleriarekin eta gaur egun egiten dugu ogia eta pasteleria gozokiak bebai dana batera. Usansolon hasi ginen, ondino hemen segiten dut herri askotan daukagu dendak eta saltzen duguna da ogia bertan egindakoa eta pastelak egiten dugu zenak. Gure produktoko aprobet principala direz antzineko errezetakak gaur egun ekartea formulatan eta produktuetan, ez? Momentu honetan innovazio handiena benta online sartu gara. Gabonetan oso ondo joan da asuntua eta ja bartan lotzeko etorri da. Eta oraintxe egingo dugune da gaur San Jose egunean zelan dan, joango gara Obradorera eta egingo dugu txirlorak. Bizkarran zelan egiten duguzun txirlorak txokolate dune. Gure txirlorak egiteko behar dugu urina apurbet urtute, azukerea hautza, urune eta esnea. Orain eneritz hasiko da danan azten ingrediente guztiak eta ikusten duzuen moduen lehenango hasi gara gurinarekin eta gero beste ingredienteak. Eskuz egiten dugu zelan nahastuten da hobeto eta ganera ez dugu galtzen hainbeste temperaturea. Ondo nahaztuta eukiten dugunean, hasiko gara uruna iminten bebai osagai artean. Eta gero ja apurke hasiko gara esnearekin apurbet bigunago egiteko masa bera. Orain badauko ondo nahaztuta dana eta metik ja egin bedugu manga baten sartu eta pastak banan egin almendrarekin jarri eta hortik labara. Oin ikusten duzuen moduen hartzen dugu banan eta txirlora itzura emoteko egin behar dugu lan rulo baten sartu eta bero dauen bitartean egin ruloa bera. Eta txituten danean, ja gogortzen da eta kentzen dugu ruloak horrek eta ja badaukagu txirlora puntuan. Badaukagu txirlorak otzitute eta oinaziko gara bainetan, ez? Da, asun, zen dau txirlorak banan eta txokolaterekin jartzen dau. Momentu honetan egingo dugu txokolate beltzarekin, hau ikusten duzuen moduan, eta egiten dugu esneko txokolatearegaz bebai. Ikusten duzuen moduan, baina guztia eskuz egiten dela. Behar dugu sartu ondo txirlora barruan txokolate osoa, eta gero lan daukagu ja eolan brilloa, horretarako oso importantea da txokolatea euki behar dau temperatura konkretua, holan gero brillo hori lotzeko ziketzen danean. San Jose bera arotza zen, eta horrek segaitik txirlorak arotzak egiten deuz eta martxo hile osoan egiten duguz. Joseba, hemen gure etxetik, Bizkarretxetik esaten dugutzu agur, da badakizu hemen dekozule zuretzea gure txirlolak probetako. Venga, agur, eta beste batera arte.